nik ikuste zuei hitz egin, eta ez ezer entenditzen. Osa, ni askotan erabilizan dut, eta gaina oso no funtzionatzeu. Oso no funtzionatzeu, bai. Esplikatu Pues eske batzuk ez da, idatzita ere ez dikua errepatzen indirektako, personan hitzein da ez dikua errepatzen indirektak. Eske lehenago gara joitzan. Ze ondo ligatezan. Eske gaina, egunero hitz egizian, egunero idazera, hacemos no sé qué, eta gero de repente, egun batetik bestea, aio, pues ez zaitu onderutzen. Eta hori parkatu baino. Gu behaztin, asko dut ikasi, eta jotez da Tolosa batea, ez da kritikatzetik, Tolosan jende hona gau baino. Ikeston pilosatzea, gari bat duitzen itzikena, eta inartiritzet asko defenditu behar dela ze, geokaldu ikiazkenen. Imaginatu irazte izura, HJKL, zer da hori? Nik uste dut izan dutela red flag bat. Launekin daunen personalidadea kanbiatzea. Bero aldi bate horretik idazte izu kiston barbaridadek eta gero etxea jundan eharrez. Sobre todo, inoiz ez duzu kontestatzen. Zara, garrantzitsua bali bada, baina txorra, emate izatea bali bada, aldez itxoen nigo jo. Ez baina, oila batzutan interesante nahi duelako, baina ez duel hortzen. Bakizu ze, dauke lagun bat Instagrametiken tipo batekin hitzeiten hasiena. Eta ez dakiztein da. Eske, baina, denak, eske, olako goztekin nik egiten ezin detela, nik ikuste jut denak, bueno, zueke bai, porque zueke bai inkluitu jetzat eta ziot inarri behidatzen. Instagrametik ezin dezu hasi hitzekin persona batekin, ez dezu nazta zautzen. Ondo atatzeko probabilidadek eguneko 50 dira, porque... Eo inkluso gutxio. Hombre, Ez bazo zautzen baino, hitzekin haste zate eta igual, ezautu jezu persona hoi eta ondo eroitzen zaizu eta erabakitzezu egun baten gehatzea eta gatu ikizate eta jazta. Bale, pasatzea dauke, baina nik askozte garantzi gehiago emate jot. Hasieran, persona bat ez dautzea. Gero, zer utzi zaizun persona, pasatzea dauke. Behakin izaikin eta kriston ondo eroitzat ezakitzer, ero personan behakin eroitzea eta gero kambiatu itea, Oida, bai. Eta gaina ez dakizu, igual izango da mutil bat, 75 urtekoa, 25 Oida. Oso ezketatzen da. Baina hitzein balin bazu eta konfiantza balin bakuzuean, nik uste ondo atego litzegela. Ondo atatzeuke baina osko arrieskatzea. Oida, bai. Eske eta horrekin batea gainaz, persona hortaz zer dakizu bakarrik, Instagramen bere perfilen dauken argazki bat. Ez dakizu ezer behataz. Horrek asko engainatzeu baina. Jo, aldiozu bere argazkik ikusi bere Instagramekok. Eta gainaz horren oso kontra nau, porque gero daude, jasotzik izun indirektak, porque hori da beste tema bat. Nota esak, gero, konversazioa dauden hortan gainen atatzien beste gauzoi. Nik ikuste zuei hitz egin, eta ez ezer entenditzen. Kantana eta hori dena, a ber. Pues signifikadokin, sentidokin. Ni askotan erabilizan dut, eta gaina oso no funtzionatzeu. Oso no funtzionatzeu, bai. Bueno, eske ezin dut entenditu. Eske ze gustatzen, eske ezin dut esplikatu. Pues eske batzuk ez da, idatzita ere ez dikua errepatzen indirektako, personan hitzein da ez dikua errepatzen indirektak. Eta gero, pues, idatzin bai ozu, vamos, falta zaio ezkontzea eta dena. Bai. Askotan pasatzen da, olako gozat irakurtzezuta, igual pentsatzen gozu eta justu kontrakoa eta ez dauke bat ez erikusik, eta gero, bai daukenen, ez duzu importantzik ematen da, ez dakizu nondik harrapatu. Da modu bat, ontsi bertan, ligatzea basikamente kambiatu egin da, Bai, bintzatu, hain nada, sare sozializatik, pertsona presentziazki bintzatez. eske lehenago gara joitzan. Ze ondo ligatezan. Ateatzen zinen festa, eta aurkitzez, bat dantza ateatzen zenun da. Baina eski oso politia, baina eski oin imposible da pasatzen. Oain ez. Baina denak inmodelo bat. Bai, egesan bai. Lengoan tipo batekin etzekienen nintzen da, derrepente itzekizik utzi zion. Oso por la cara. Eta idatzi nion da, ez eski, ez detela nahi zukin gehiatzen da niko barkatu. Ez baina, arrazoitako bat, ez duten entenditzen, hoi bai pasatzea, horri nola etzi diozu, Gustatzea, bai. Gustatzea. Bueno, bale. Baina, hoi da beste arrazoitako bat zaizik, ez ez zuen hori inber, porque
Osa, ez dakizu beste pertsonen, osa, igual ez dauzkezu interes berdinek da izan. Hemen gaina, behintzat zerbait esateko, osea, ez uzteko hitzeitetik Eski gaina, egunero hitzik zian, egunero idaztean, zemuz, no seke, eta gero de repente, egun batetik bestea, aio, pues ez zaitu ondo iruditzen. Baina, baitari esan barra dauke personun igual batzutan hori behikiala, osa, zainzut, pertsona batekin berez ondo zabeta, baten bekin, como itziketik guztezu, meño sin, osa, kaletik eno lo que sea, kaso iketik guztezula, eta zatik ez diazu kaso egiten. Ja, eski, horako gauzak ez dien behar. Osa, ni oso Ez nik estan errespetu falta eruditzen zaitu, osa, nahizta gaizki, ero ikaso ike jozu, edukazioa. Errespetu, Osa, Hombre, eta hori parkatu baino. Gu, behaztin, osa, asko dauko ikasi, eta baina jote ez da Tolosa batea, ez da kritikatzatik, Tolosan jende hona badau, baino... ez du inorre saludatzen. Ez du nire saludatzen. Como mucho bat hori, kontauta. Min zotze hori maitezu. Hoi da. Osa, diferentea, eske ezin da konparatu, osa, eske... Txikitan dena saludatzea gea. Bai, Denan arte. ez da saludatza bakarrik, osa, beste giro baten bestela. Ja, bai. Gauzatutako kompromiso jo baitare, ez dakin, baino, eskatzi izu, osa, azkenen, erre txikitan bizitzen gauzatzuk ez dauzkeu, eta beste leku batzuta joan beharra daukeu, osa, igual behastin ez dauzkeu behar dituen gauzatzut, igual Tolosa jute eraztu zer erostea, o behar deulako, ingles partikularra apuntatu bat, igual hemen ez daukeu, eta egidan behastin suerte esko okulazio badago, baino, imaginatu hortako jumerra daukela, eskolako. Pues area jumerra daukela, olako gozetako, azkenen lehenago jumeazu, lehenago mintu bazu, denbo gutxi aukezu, ze alde batetik bestea muitzen, denbo asko kentzeizu orduan, zentzu hortan egie da asko ikasteala, eta, osea, Tolosako batek ezin bizitu konprendituko, osea. Ez, totalmente. Gero baitare, Tolosan da, nahi behintzat, askotan esatea eta erraro itziketela ez dakitze baina, nik kriston pila usatzen. Eta niko nahi ez, elkarrizketa bat iteko o lan badalako, osea, jartzaukezu formal itzikien, osea, euskera batun bezala, eta, osea, nik ulertzet, akontezimentu hola formaletako eta erabilgarri dela, pues, ondo itzikiko eta, azkenen formaltasuna bat bezala emateko, baina nahi keston pi usatzen zait herribako itzen itzikena eta gainaz dirutzen zait asko defenditu behar dalazte geokaldu ite azkenen. Eta herri pile bat igual modu bat itzikioena eta oain euskera batuek egio zabalduan eta umen arten adibidez asko galduan hori. Bai, neraikik esatezean, berez euskara bat ondo da. Ez igual, duela ez da ez demat urte, jute ziela Bizkaia eta ez ziela ulertzen euskera. Baina, esan nahet, horrek ez dukentzen... Aiez Bizkaia bateno hemen asko aldatzea itzetiko modue. Baina... Simplemente Donosti baten. Bai. Osea, jendek ez dizu euskera zitzen, no? Baina, hortako adibidez euskera batu bai dago, ikuste balin bazu ez dizuela entenditzen zein gauz, igual pasatzea hobeto garbi goitzikia eta elkarren artean igual berdintxu goitzikia eta gainaz. Bueno, bai, azkenen da hizkuntzak bateratzea bezala modu batea, baina bestela dagoz bat, eta gero nahi gainaz beste herritako ikeston bi osatzea ditzekia, hemen ez pastita lehitze dela bate baina gauza askotan oso diferente itzeki da, ezin da konparatu. Batzotan graziosoa da, Bai, kizuna da batzotea beste jende. Bai, barreikia da. Eta guen gaina mateu mutil guzti eman diela ez gaizki gazteagatik, porque eski denak, vamos, emateu ateaiela euskerako klase batetik, baina hasi berritatik, Vamos, eski... Eski, da dekozatzen kriston basiko dienak, eta txorakeri bat, gero baina askotan azkarri idazteko eta, nik ez jututen dizen, jartzezu D-V-A-M-S eta zer da hoi, Ja. Bai, ni lehenengo naiz gauzi egitea, baina esan dut. Kontestu ulertik ja. Pero igual diferentea idaztea, igual H gabe, kriston... Imaginatu, WhatsAppetik enoite baztu nik ez dena imaginatu euskerako idazlanetan zeitezu. Ez da, idazte askotan hitzik hori bai. Ez dakit. Imaginatu idazte izula, H-J-K-L. Zer da hoi?
Zer da, inmetatu bat, ez? Jeroglifiko abiatzen hasi da. Nik uste, lehenengo gauze biratu behar genuen mutilu baten, ondo idaztela da. Bai. Nik uste dut izango zela red flag bat. Zuentzako zein daula red flag bat, esate zuena, bai. Niretzat, hori haitu gaitzeitean edo gezkitzeitea, baina de bai, hortaz gain gaztelera zitzeitea. Bai, Osa, oso red flag. hori bai dara. Osa, ez. Ni, a ber, ez deti imaginatzen nire pareja bezala olako perfil bateko persona bat. Ez deti imaginatzen. Baina netzako gaztelera zitzeitea izango zen, berez euskalduna izan da gaztelera zitzeitea. Zentzu hortan. Berez ez balin bakita hori dena, entenditzea duk ez dut. Ni enaiz imaginatzen olako pareja batekin. Baina, bueno, zait. Puede ser. Hoi ulertzea duk ez dut, ingles batekin notea bezala eta ez jakitea. Berdine da. Baina euskera jakin da hola ibiltza, bai. Hoi da. Bai. Punto aparte. Ta, geho, baitaren nik ustet netzako, ez entenditzea herritan daukeon gira bezala. Hoi kriston importantea iruditzen, netzako, eski ni oso beastikoa nez, eta oso arrona beastitazta, beti izango doi. Baina, bai. Baita, launekin daunen personalidadea kanbiatzea. Hombre, zukin izendenakin mobietik initzikena eta bena, zuk igual ez hau zezu behadan bezala ez daizu idazten da, orduan esatezu jo ez ema joadan hau dena, eta geho behakin neotezea, eta ja aldatu ja. Hora honekin nahi bai aztoratu ikia, eta ikio kiston pille. Igual de repente beroaldi bategatiken idazteizu kiston barbaridadek eta gero, etxea jundan eharrez, ez. Horrek ez du balio. Eske... Eske eta gainaz, hori nik uste, kriston garrantzia ematen zaiola, beti eman izan zaiola, fizikoa eta bidena eta ni askoze garrantzitsu hori zait persona nola dan, fizikoa zet esaten deskuidatu bat izatea, porque askotan daude batzuk dila, ez dakit, baina nik ez dit horren beste garrantzia ematen egitan fizikoa eta bidena, eta nik uste horrekin daula lotuta nahi itzaitela gustatzen por fotositzeitea zen. Hor, iruditzen zait gauza asko galtzeitutela persona batetaz, eta nik, beha fizikon ikusita asko ze gehi osateitela. Bai, eta nik uste, pertsona guztikola, astetze ezkitzunak, Instagrametik egitzeiten da, zeleneko gauze fikatu dela zure fizikon, eta zure pertsonalitaten. Igual ikusu zure perfil esan nuen, hau ze buena. Oia, azkenen, Instagrameko perfil baten ezin dezu eakutsi, nola zen, ez balin bat zehola, influencer horretako, kriston gozpillo hiotzeikuna, ez da laguneko asue. Esan nolako goztek asko galtzi. Baita, imaginatu zadela idazten, eta tarratik ez zula. Normala da, esan dena dauzkegu... Sobre todo, ez duzu kontestatzen, baina gainaz azkezu WhatsAppen desaktibatuta tikoik urdineienak, eta ordu nik ezun ez duna. Bakizu ze alibio dan, kiston alibio da, ez da gizu, pues lasai bizitzea da gauz bat, eta bestea da ez kontestatzea, eta beti zure pendiente dutea porketzea enteratzen. Garrantzitsua bali bada, baina txorra, mate izatea bali bada, aldez bitxoen digo jo. Bueno, segi, esaten ez. Orduan, imaginatu, itzaiten ez dela norbetekin. Eta igual ez ez du erantzuten lau astetan, o lau egunetan. Hombre, eski horrek esan nahi du. Hombre, klaro, ikustezu ez daukela interesik, eta oila batzetan interesante nahi duelako, baina ez du elortzen. Lortzeu kontrako zentu, eski askotan bezetzen guztu dikeula, baina kontrako zentu lortzea. Eski, bai. Bueno, eta nik uste diritxik egala konklusio batea. Bai, orduan, konklusio zein da lorea, zugu ekizto. Mejor sola que mal acompañada, baina hoi... Bai, claramente. Bai, ez que ez da esplikazio eman beharrik. Nik zeko, desente esan dikeula, hoi ondo batzeo. Bai. Eta jazta. Pues hau izan da dena, ez? Bai.